empieza ya. Egun garrantzitsu edalako eta uste dut ba, munduek ikusi daixen ba, pertsona desberdinak existiruten dauela eta ba, danok berdina gaela eta ba, burrukan inbierrien ba, emungo goin buelta temengo jente danok batera ikusi daixen ba, garrantzitsu garela, festa bat moruen hartzen dauela eta ba, posigazela. Esaten dute aurreratu garela, ez? Osea, nola hau LGTB eta horrela dagoela normalizatu dagoa. Baina nire ustez, orain indikan ditut lagun asko esaten didatela pues, gertatzen zaiela, eta horrela, adibidez, nire naiz bisexuala, baina nire jendea jartzen din nola, hetero. Bakarri nire pues, bestimentagatik eta horrela, orduan azkenean da nola forma bat espresatzeko eta erakusteko enplan, ikusten duguna baino jende gehiago dela pues komunitate honetakoa. Bueno, es importante por toda la lucha que ha habido de antes y por la que hay que seguir, ¿no? Pues por toda la discriminación que sufre el colectivo. Baita ere daukagula beste pertsona bat maitatzeko aukera. Ta gure sexu berdina bat daukaten edo ez, ba berdin da. Normaltasun zaharra ja LGTBI kolektiboari ba zapaltzen zion eta normaltasun berri honek baita ere egiten du, osea normaltasuna ez dugu nahi, normaltasuna hautsi nahi dugu. Agian orain inez baino beharrezkoa izan da. Itxialdiak armaitura eta indibidualtasunera itzultzera behartu gaituen honetan. Galerak okupatuko ditugu berriro eta borroka egiteko gogo bizi. Gogoratu nahi dugu, halaber, arrotu urte luzeetan kolektiboen borrokarekin lortutako zerbitzu publikoa egungo Iruñeko udala erasotzen ari dela eta arriskuan jartzen duela horren jarraipena. Ez dugu onartuko gure beharrak zalantzan jartzea, ez da zerbitzu publikoak murriztea, edo gure eskubideen aurka joatea ere. Asko gara eta askotarikoak gara. Izan ere, ezin gara berdinak izan, eta ez gu berdinak izan nahi. Baina anistasun honek berak ere aurre egiten die barneratutako aurre iritzi eta hierarkiei. Oso garrantzitsua da adi egotea beste kolektibo batzuen zapaltzaile ez izateko. Ezin dugu alde batera utzi gure erosotasuna astintzen ari den oio antirrazista. Zuria izatea privilegioa delako. Elkarrekin, antolatuak, amorrua eta lumarekin armatuak, gure gorputz ezberdinekin espazioa okupatzen. Gureak egiten, gure artean zaintzen, oiuka eta dantzan, ilordekin edo hauekin gabe. Zaintza zare transfeministak eguntzera gomidatzen zaituztegu. Non leku eta hots guztiak izango ditugu. Elkarrekin indartsuak baikara. Gure bizitzak garrantzitsuak dira. Kaletan ikusiko dugu elkar. Gora borroka! Trazo jo marika! Gora borroka! Trazo jo marika! Gora borroka! Trazo jo marika! Gora!